Ai, ama, hau dau txori maluan aitia. Nik honekin itia dakiten bakarra da, kazuela jarri edo txindata jo, txindata eta txindata. Bueno, lagunak, benetako DJ baina ebazu ikusi, hortxe gelditu, eta guantxe etorriko da, gure gana. Bom! DJ La Fulana, eta bere atzian, fulano bat, Unai Rivero jauna, ongi etorri, zer moduz? Ondo, hemen txek. Ondo, zer musibilizea udaran, alde batetik besteak gelditu gabe esan di, ez da? Bai, egia esan bai, baina uda polita izan da, oso gustora gona. Uda polita, udazkena zemuz dator? Bueno, suabeago, baina ondo, zorrela gauzak prestatzeko denbora daukat, así que pozik. Musikeroak beti askazue proiektu berrik eta seguru etxala geldik egongo, ez da? Hori da. Zukalde zemuz moldatze zea? Bueno, saiatu naiteke etxan gauza klasikoagoak egiten ditut, pero ondo, gustatzen zait sukaldatzea. Ba gaur, pixka gora etorriko gara, sare sozialak eta gustatzen altzaizkizu? Bai, igual gehiegi. Gehiegi aukeran, bai, dano jogi gertatzen zaigu. Ba, sare sozialetan TikToken arrakasta asko dukigu, Big Mac, takuak, eta hoxe ingo dugu gaur. Riberaketanik, eta baita ingo dugu entxaladar bat, biribilduta. Adi lagunak, oso ondo pasako duta. Earra, eman eurra, venga! Bueno, lagunak, hemen txegaude La Fulana eta bilok, eta egin behar dugu egundoko errezetak. Garatuko izuz pausuz nondik noa ebiliko gehan, bale? Bueno, azteko eta behin, egin behar deuna esan duen bezala, dala Big Mac bat, baino takuan jarrita. Ez da takuan barruan sartzen, baizik eta hemen jarriko deuna da, aragila ondo peatuta, eta gero ingo deuna da, aragi aldetik erre, ondo, atera, eta gainen jungo geha, osagai guzti jartzen. Osagai guzti horiek zein izango dira, nola ez gazta jarriko dugu hasieran, ondo urtutzeko, baitare jarriko dugu luzokerrak ospinduak, baitare jarriko dugu tomatia eta arrautza prejitua. Baina, nola ez, tipula ondo potxautare bai jarriko dugu horrek aberastasune harra emango dugu. Eta hori izango gaurko plateran oinarria. Baina ingoitugu pare gauza, bat, saltxa bat guantxe izango etela nola ingo dugu, baina ingo dugu entxalada biribildu bat. Nola ingo dugu? Ostuak ateako ditugu, eta ostu horren barrun sartuko ditugu gainuntzeko osagaiak. Bol baten, nahaztuko dugu, tomatia, tipulina, aguakatia, atuna eta feta gazta. Danakin nazketa bat ingo dugu, eta ingo ditugu, rollitos de primavera esatean bezala, baina prejitu gabe, eta entxalada bezala erabiliko ditugu, lagungarri bezala. Eta hemen ingo dugu saltxa bat, ingo dugu mahonesa bat oso aberaztuta. Zeratik, ingo dugu, arrautza, ospin, olio eta gatzakin maionesa bat, eta berta botako dugu azukre, piperrautza, tipulautza, baratzuria-utza, siapia eta ketxupa. Dana nahaztuko dugu eta erabiliko dugu nazketa hori rolliton untatzeko bertan eta hamurrezaire gainetik botako dugu. Ados? Oso ondo. Oso ondo, venga, ekin ningo dugu. Ni tipula hasiko naiz gorritzen, lehen da biziko urratza emateko, eta zu hasiko zea entxaladan barruko historik nazten, bale? Botako zu hemen, adibidez, feta gazta, lauki txikitan inda. Horrekin hasi, eta gero gainontzeko osagaiekin, bale? Bale, perfecto. Txereki txarraka. Bueno, eta nizan bezala, tipula moztukoet, eta potxatzen jarriko dugu. Eta aldi berian mingaina emat berdiko, bale? Oso ondo, uff. Bueno, nola dituko erat, Unai o La Fulana? Unai ondo, bai. Vale, lagun giluan Unai, profesionalki La Fulana. Oso ondo. Bueno, kontatu diguk. Ze askar, ze gutxilan, ze arrakasta lortu eken, ezta? Bai, egia noiz hasi zea DJ bezala? A ber, movida bazten da, lagun batzuekin berez proiektuaren hasieran hiru ginen, eta zinen beste izen batekin, pero ez pintxatzen baizik eta mitiko herritako jaietan pixka girotzen Spotifyarekin eta pixkat mamarratxoaren egiten azken finean. Eta besterik gabe, hori aurkeztu zitzaigun aukera bat izan zela Donostiko piratetan
bolo, bueno... Donostiko pirata ditu bertako festak, ez da? Oida, bai. Eta aste nagusian. Aste nagusian, bertan. Eta besterik gabe, hasi ginen hori. Bueno, aurkeztu zitzaigun aukera beste lagun batzuekin batera pintxatzeko. Eta, bueno, lagunek esan zuten, ez zuten nahi, ez ziela ikusten. Eta nik esan nun, niri luze egiten ziala, interesgarri iruditzen zitzen. Ezin nuala aukera ugaldu, ez da? Hori da, eta baita nik banun nahi bat profesionalagoa bihurtzeko, bueno, profesionala, pixka teknikaldetik ere bai hobetzen juteko, ez mugatzea bakarrik Spotify batera. Eta aukera horrekin batera, animatu nintzen, evidentemente izen berri bat bilatu behar izan zela La Fulana. Osa, batian hasi zinean, eskatu zizuen, eta izena asmatu, eta holtza gaine jo zinean. Bai, beste lagun batzuekin batera, osa, gonbidatu gintun DJ nagusia zenak, beste lagun batzuk bertan parte hartzera. Eta horra zitzen pixkat, eta horik, pixka katxarratzen zeakin, maiarekin, berak erakutsitzen, lagun horrek erakutsitzen bere maia, eta hortik aurrera jerosin nire maia, eta zinintzen nire kabuz pixkat hori praktikatzen, edo... Eta hau guztiaik, DJ nahi guan bukatu, o solfeo ikasiek, o zehozen musika arluan nondik noa joek gorreraino iristeko. Ez absolutamente ez errikasi musika, zero. Autodidata total, bai, eta laguntzaz eta hori, baina bai, ez dut inoiz ikasi, egia esan, beti gustatu zain musika, baina ez da inoiz zerbait egindetena modu profesionalean. Baina ez, hori pixkat, etxean praktikatzen tal, evidentemente, ez daukat hasieran nuen maila berdina, ez? Ikasten puntzea, eta dana bezala, ez da? Hasieran lotxagarria, espektakula, baina, bueno, pixkanak ulertzen ez, bai, DJ lana, bai, eta musikaren teknika, bai ritmoa, bai tempoa, eta bueno, horrela pixka probatzen. Nire ikuskizunetan, ze musika mota topatuko jau? Pues, a ver, segun, hasieran, orain arteko boloetan, zen gehiago pixkat orokorragoa, segun ze eszenariotan ez do, segun ze plazetan ulertzen dezu guztak ez direla berdinak, eta ordu saiatzen zera pixkat, denen guztak egiten. Moldatzen pixkat, ez da? Baina orain nago momentuatan, esatetena, besterik gabe, ditzen gano nire musika gatik eta... Bai, eta orduan, nahiagoek mugatu niri gustatzen zaidanera, dela gehiago, trapa, dancehalla pixkatez, Latinoamerikako kultura hortatik sortutako musika, baita kultura afrikararraren barruan dauden zenbait musika estilo, eta horrela pixkat hortikan, bai. Ona. Egia esan gaur egun augen daude, musika hori gaztetxoi da asko gustatzen zaie, ez da? Bai. Ona. Eta adibidez, nondik noa ibili ze hau da hontan? Ze holtzetan, ze festetan, ze, ez dakit, diskoteketan, nondik noa ibilizea. Guain aguakatekin jarraitu, bale? Bai, osondo. Venga, ire kontu. Bai, zinintzen, uda, enaiz goatzen osondo nuna zinun, baina batez ere Gipuzkoa inguruan izan zen, osea, bai ju naizela Iruñan egon nintzen behin, baina gehiena Gipuzkoa inguruan. Batik bat hori, Donostitik gertu dauden herrietan. Baina, bueno, pixka... Alde gaur, bai ateatzeko nahi bat. Bale, oso. Eta, ze ibilizia gehiago orduan, herriko festetan eta hola, gehien bat, edo... Bai, osea, niri bai gustatuko zitzan pixkat klubetan gehiago ibilizana, baina, bueno, azkenan... Hasiera da, eta da hondetukutik deitzi zuen lekutik jun, da... Bai, guztiz. Eta zapaltzen jun lekuak, ez da? Bai, hori da. Ondo. Bai, baina hori, gehien bat hori, auzotako jaietan, eta auzo eta herritako jaietan. Eta nola sentitu arrakasta hori alde batetik momentu baten, hola... Kontzertu bat eman da batak bestia deitu eta beste herriti deitu eta area junda. Arrakastarik fora jo baina. Egia izan zen dena oso azkarra, batean inork ez ezagutzetik, de repente zen nitun eskuartean leku desberdinetako eskaintzak eta egia esan ilusio egiten du. Eta hasieran egia erez, igual, ez nuela jakin oso ondo nola, zen gehiago eta zen nire helburuen barne, bai nahi nuen pixkat denari baietz esan hasieran, pixkat ezagutarazteko, eta pixkat proiektua edo, bueno, nire izena zabaltzeko, ez?
eta hasieran izan zen denari baietz esate, eta horregatik uda izan da pixkat lokoa alde batetik estera, baina, bueno, gustora, osea, ez inundik inora ez daukat kejarik. Eta hasieran da nahi baietz esan bertzaio, eta gero hasi behar daukeratzen, ez da? Bai, hori da. Aldan neurrian, ez da? Bai, eta, hombre, segun zelekutara, hombre, gero, batzutan bai ikusi, osea, baloratu behar izan detela priorizatzea, ez? Nun nahiago, nun, igual, pues imaginatu, baliman eukan eskaintza batzela Donostiko azten aguztien pintxatzeko, eta aldi beran beste leku batan, hombre, evidentemente Donostiarra izan da, Donostin pintxatuko dut, ez? Baina, bai, printzipioz denari baietz. Eta egon naizen leku guztitan, zenekin geldituko izan, baten batola arrakastatxuena, o jende gehiena, o txarmangarriena. Nik daukat, bihotzean guztiz gordeta, eta hau Donostikoek akatuko naute, baina ni hasi nintzenean, osea ez, fase hori esan detena leno, azten dena, Donostikoa pasaen urteko jaietan, zerbait esperimentala bezala, nire lehenengo bolo ofiziala modu batera esateko izan zen Eibarren Arraten. Orduan, nik Eibarri gordetzen diot leku berezi bat nire bihotzan. Eta aurten, osea hori izan zen lehenengo urtea, eta aurten berriro egon naiz. Eta gainera oso bolo polita izan zela, kamioi baten gainean igota, herri guztia gurutzatzen, bai. Osa, martxan, kamiona martxan, eh? Bai, eta oso oroitzapen polita daukat bolo horren agia, esan oso gustora. Gero evidentemente aldezarran nire hauza da, eta auzoko jaietan egon nintzen, eta horri ere kariñoskorekin gogoratzen dut. Eta ze sentitu guan egia esan, olako arrakazta, derbente ire hauzuan kontzertu bat, eta hor azpin ikusteken jendia, pentsatzea lagunak, familiarrak, auzokidiak, txitxare horiek nola... Osea, pasada kasi urte bete eta jarraitzen dut urduritasun berdinarekin igotzen, hori ala da. Baina egia da, nik batzutan deskonektatu egiten dut, osea, holtza gainean nagonean, esatet, bitu ez begiratu bera. Eta aurrea, ez da? Hori da. Baina egia esan hori. Besterik gabe, ikusten duzu, espazioak orokorrean nahiko erosoak izaten dira, ez? Osea, izaten da espazioan nun gustora zauden, jendea ezagutzen badezu, ez? Erosotasun hori ematen dizuten. Baina bi gauza hori dazka, ez da? Igual batzutan oso ezaguna dianean, igual txitxare gehiago ateatzen zaizkizu, edo azkenian, Hombre, evidentemente, adioz gogoratzen naiz, DJ, pintxatzen hasi behar nintzenean, egon nintzela, urte bat lehenago murga ematen auzoko jai batzordeko kidei, esan ez mesedez pintxatu net, ilusio egiten dit, eta eguna iritsi zenean, egon, ez nuela egon nahi, guztiz kagatua, bai. Ala izateitu gauzak, ala izateitu, bai. Bai. Baina, ondo, orokorrean, esperientzia oso onak eukitut, jende oso jatorra. Eta hor, momen esatezu dazkenetik negu aldea, pixka lasaiago zabiltzala, ez da? Bai, baita, orain, lasaitasun gehiagorekin hartuko dut, baita, proiektu berri, pixkat nahi detelako proiektua bera findu, ez? Orain izan da guztiz esperimentala, abertze ateratzen zen, abertzer egiten nun, eta orain ja nahi dut pixkat gehiago, nire musika produzitzen hasi. Guain arte besten abestiekin ibiltzea izpintxatzen orduan, ez da? Bai, egiten detena da beste, nireak ez diren, nire ez den musika nastu. Orduan, zimas ondo dagoela eta divertia. Eta guaina egatea, esateana, kozina de autor bezala, bakoitza bere, eta ire kantua gatea, eta... Bai, hori da, bai, ez dakit ze formatan, oraindik ez diot forma zehaztu, ez dakit nola aterako eten musika hori, baina... Eta ahotzak eta preparatuta azkak, o ahotzak jarriko jo, o nola ingo de? Hori ez dakit. Hori ikusteko dago, ez da? Bai, guztiz ikusteko, agian lagunen bati eskatuko diot, o ez dakit, nola egingo deten. Bueno, ateakoek, abesteko nehiak ditu, bale? Ditu, oso ondo, bale. Dantzaiteko nahi bai, igual bai, baina abesteko ez. Kontuan hartuko. Dantzaiteko ere. Ondo. Bueno, hemen bagitxestik, txirrik itxarrak aurraka, ikustezue, Big Mac takua hauxe da. Simple, hau gero aragila jarriko du bekaldetikan, ondo gorrituko deu, atea eta osagaia jartzen jungo gea. Orain forma hori ikusi dela, uste ikusetela TikToken. Bai, ez da? Ez que sare sozialetan ibiltzean, akin ikusten ikusi dula. Bai, egia da, gabitu. Gaur ingo jau dastatu. Osondo. Gaur dastatu ingo jau. Hau txikitua? Bai, txikitu, eta berta sartuta da, erdiakin nahiko, osondo. Eta dragoi bola guztoko dakak, dragoi bola zeta. Pues... Ez? O bai. Ez hau ditu marrazki bizidunak. Galdera sorpresa.
Bai, txikitan esango nuke ikusten nola. Ba, ikusiko, jungo gaitu leku batea, hamburguesa bat dastatzea, eta amorratuak dira, kinton lainoa eta gana dakabe bertan. Guazen area. Hau, Joseba, gaizka eta oian egara, Barakaldon gaude, eta gaur Magin Burger ezagutzera etorri zara. Ongi etorri. Magin Burger Dragoiko Lazetan oinarritzen den hamburgueseria bat da. Oso bereziak gara, ze, Euskal Herrian bakarra garelako. Jatetxe hau zabaldu zen gutxi gora bera duela urte bete, aste santuan. Eta proiektuaren atzean gaizka dago. Gaizkari asko gustatzen zaizkio hamburguesak, ezta? Asko baina asko. Eta Dragoibolaren fan amorratua da. Eta orain kontatuko dizuet nondik datorren Magin Burger izena. Magin Bu Dragoibolaren pertsonaie bat da. Beraz, hartu dugu Magin Burger izena eta burgeren izena eta nahasketa bat egin dugu. Eta dekorazioari dagokienez, ikusten duzuen modua tematikoa da. Hemen, mota askotariko figurak ditugu, baina bebai lanparak, latak, posterrak eta abar. Leku hau oso proposa da urtebetetxeak ospatzeko. Umek maite dute. Eta orain, gure gastronomiari buruz hitz egingo dizuet. Gure protagonistak, zalantzarik gabe, hamburguesak dira. Eta haien izenak oso originalak dira. Daukagu, Goku, Gohan, Muten, Broly, Kefla, Bu, Magin Vegeta, Cellon, Krilin, Zelula. Eta izen hauek guztiek Dragoibolaren pertsonaiak dira. Eta hamburguesez gain badukagu beste plater original batzuk. Adibidez, Magin Onion, loto lorearen itxura duen tipula frijitu bat da. Eta nola ez gure labean egindako patatak, gazta eta baconekin. Hemen gaude berriro gaizkarekin gure jatetxearen jabea eta gure sukaldaria. Eta gaurko proposamena izango da Goku hamburguesa. Hasiko gara markatzen gure brioche ogia, gure zigilu bereziarekin. Gero, zatituko dugu ogia eta ipiniko dugu plantxan. Gero, gure kalimotxo saltzan jarriko dugu ogian. Kalimotxo saltza da barazkikin eta kalimotxoarekin egindako saltza bat. Eta ez kezkatu, ze saltzan duen kalimotxoa lurruntzen da beroarekin eta umeek jan aldute. Uraza Juliana eran moztuko dugu eta kalimotxo saltzaren gainean jarriko dugu. Gero, plantxara ibango gara berriro, haragia, gazta eta baconekin. Behin haragia eginda, gehitzen diogu edan gazta ketua eta irugiarra. Eta amaitzeko kalimotxo salsa apur bat gehiago eta tipula frijitua. Ze itxura ona du, ezta? Nahi baduzue daztatu, badakizue non gauden. Magin Burger, Barakaldon. Agur! Ai, ama, oiane eta gaizka, ze garito friki ja eta ze berezia, Guztiz. Eta induen hamburguesa. Bai, izugarri. Kalimotxo saltza horrekin. Eta esan desuna, ondo murriztuta, alkoholik gabe, evaporatua. Egia esan, eharra egon behar duta, goguak inutzi jazu edaztatzeko. Pasatuko goea hortik ebai, ez da? Bai, pasatu beharko. Onda. Bueno, gurian jarraitu behar dugu. Tipula hemen txedakau, martxean, ikusi ze kolore harra hartzen nahi da. Eta biribilkiak iteko jarraitu behar dekorrea botatzen bitu. Atuna bota berdek, eta gana pixkan astu, eta gero tomatia botako joke bai, bale? Bale, oso. Tomatia txortenak enduko zio, eta zurituta botako dugu, bale? Bale, perfecto. Emango izut, zuritua dezu sekula tomatia, bai? Egia esan, ez. Ez, babituzak. Hau, patata zuritzekoa da, hau. Bai, dena bota. Patata zuritzekoa lixua da. Eta hau da serraduna. Abitu. Eta honekin oso ondo zuritzen da tomatia, bale? Serradunakin. Gero iten dezudana lauki txikitan, eta ere bai bertara bota, bale? Perfecto. Venga, hau emartxan dakat, ni irugilarrak xigortzen jarriko ditut. Irugilarrak, hola gorrak eta kurruskariak gelditzeko, ingoetena da, zu erdian jarri, ez oso fuerte, baizik zu erdian eta denbora utziko ditugu. Vuelta, eta nahi dut hola kurruskari bezala gelditzea, bale? Zuri ze guztain zaizu, bezke batzu daude beikona, vuelta eta biuna.
eta beste batzuk ondo indak eta kurruskari. Ni hoietako naiz, ni naiz bigoin zatea. Nik bai batzutan. Ni zehun zerrekin nahi hoi biuna. Eta zehun zerrekin kurruskari, baina gaur kurruskari ingo deu. Hola, kurruskari bat topatzeko gure hamburguesa barruan, bale? Venga, jarriko deu martxan, zua, a ber, erdibidian jarriko deu, esan deun bezala. Bueno, eta holaka arrakasta eukitzeko, ze eskaintzen diozu ikuslei? Ez akit, osea, a ber, pues, alde batetik pentsatzen dut, pues, musika bera, ez? Osea, evidentemente... Hori da oinarri, ja. Bai, osea, pentsatzen dut musika, ni jartzen dut musikaren zati handi bat, oso ezaguna da, edo komertziala da, gustatuko litzadak igual hain komertziala ez ditzatea, baina, bueno, hori aurrera begira. Ja. Baina pentsatzen dut alde batetik musika. Gero egia da, niri gustatzen zaite, publikoarekin komunikazio bat eukitzea, osea, nik ez bakarrik musika jartzen, dantzatzen dut, osea, simaz urbiltzen nahi publikora, mamarratxatzen dut, osea, hori ere... Igualazten dezu jendia holtzara ere bai, edo... Hori ez, ez ait bat ere, osea, agobiatzen nahi. Maria egite izu ez, da? Bai da, musika askatza izun peina bezala dela, en plan... Bai, No, osea, para, osea, ez, inundik inora. Karo, osea... Jendia, entorri zean, nahi entzutea eta eskatzen nahi zea zein, ordu jarrizak ire diskua, ez da? En plan, zukuntza entzuten dezunean eskatzen diozu ETS, ez, pues ya está, diutzi bakean, osea... Ulertzen zut, eta gainea, arrazoi guztia da, gazo. Azken nian zea, zenbate hor denboako saioak iteituzu? Ordu eta erdi? Bai, ordu eta erdi, bi ordu inguru, bai. Eta gainea jarri beharrezu jendia nahi duna? Bai, eta ni noa jartzeko nik netena, evidentemente, bai. Dudi gabe. Baina, arrakasta horren exito bat orduan da parte hartzen dezula behaiekin, ez da? Bai, pentsatzen dut, osea, nire gustatzen zait. Eske, rollo, DJak dienak, en plan, musika jartzera nator, ez ditut ez erresango eta ez zaitut ez da behiratuko, en plan, super aspergarria zera, osea, no sé, no? Osea, ez dakit, osea, euki komunikazio pixka peñarekin. Ulertzen zut, bai. Txulito ezin da. Eta izena, fulana izena, nondik anatea ez hori? Ez alda pixka eta agresibo esango genuke oro, o nondik anatea ez hori? Bai, agresibo esango zenuke. Agresibo ez dakit, zeratik fulana beti deitu zaio, ez dakit, ez da? Osa... Ema aldu da, eta holako horti dator, nundi datorritza? A ber, eski hemen daude bigauza. Alde batetik ez berez egia da fulana hitza gaizki ulertzen dugula. Bez, fulana hitza da, duela mende asko. Bai. B klasekoa zen edo, bueno... Klase basuko jendia... Bai, klase basuko peñari... Argitu diazu zerbait, Identitatea etzunean deitzen zitzaion hitza, ez? Fulana bat, hau da. Inorri importa zaiona, ez ezaguna bezala. Eta ni, zentzu baten bain, nahi zerbait ez ezaguna, ez? Zerbait, oza, igual, bai niretzako, bai jendarentzako, peñaren hau ezagutzen, evidentemente ez. Eta hori azalpenetako bat, eta gero beste azalpena da, igual ere bai, zimaz, fulana, evidentemente, lotzen da prostituziarekin, pues igual hori ere bai, no? En plan, kotxina bat naiz eta jazta, oso sin más ez diot azalpen gehiagin. Eta nola pentsatu zen hitz hori, nola atorri zitzaizun? Ba, egia esan ez dakit, ez dut inoiz pentsatu, sin más, identifikatu asentitzen nahi zitu horrekin, eta esan du, venga, ba, pues, aurrera. Gainera indarra du, agresioa izan daiteke, pero indarra du, jutxe. Ona. Hemen, ningo deuna dau pixka garbitu, vale, goi pasa, eta bertara botako zu, gatza pixkat, olio pixkat, eta nastu ingo dugu, vale? Eta gero horrekin ja, beteko ditugu gure ostuak. Vale, behitu urda espiko hemen. Olaxe, iri olaxe gustatzen zaik, Hago gitartian sartuta, Totalmente, bai. Ba, deshidratatu ingo jau, Egia, san, batzuk bai dia, Ez, ba, okurruzkari bestu, ezertako, manik adibes, ebai, paparra da nien hola, ia gordinikan jartzezula, arrautza baten gainean da, hor, transparentia jartzean nien hola. Ja, bai. Zer gauza ona. Bueno, hemen vuelta ibili berda, bestela ite zaizkiuna da, alde bat erre, eta besti egin gabe gelditu. Ja, ez hori ezin. Ordu vuelta ibiliko gea, txukun, pixkanaka. Eta zu erdian, esan dizuten bezala. Vale. Eta DJ Jana, guantxe zure hogi bide bihurtu da, saletasun bada edo nola moldatzezea? Ba, a ber, sin más, oza, evidentemente... Uda hontan hogi bidea izan da. Uda hontan guztiz hogi bidea izan da, gainera, gogan eukantze, eta aramatzat 5 urte udaro ostalaritzan egoten, evidentemente, udan ostalaritzan lan pila bat egiten da, eta ez daukazu apenas denbora libra, eta uda hontan egiten zean ilusia roi izatea, roi uda bat, Osa, ostalaritzan egon naiz, baina... Egontzeare bai? Bai, pero oso egun suelto. Osa, ez 40 orduko jornadaldi bat anaztean, ez? O, asteburuko laguntzak botatzen, edo egun puntualetan, edo... Hori da, orduan, guai egon da ze guztiz, osa, ekonomikoki mantendualizan naiz musikaren bitartez, uda hontan, evidentemente beste lan batzuen, eta aurrezuen eukan diru batekin, baina
baina ondo, osea, udan bai izan da ogibidea, baina evidentemente, osea, kurtsan zehar ez festak mugatzen diren moduan DJak ere mugatzen dira. Ez bada klubetan lan egitera ohitua zaudela, eta gian klubetan ere deitzen jarraitzen ditzutela, baina printzipioz lan ere murrizten da. Vale, eta bestela zer zaude bestela? Ostalaritzan lan egiten duzu, ikasketakin edo zabiltzare bai, esku artean? Bai, osa ni ostalarian naiz, hori, batez ere larun batetan, edo ostiraletan, asteburutan, eta gero ikasla naiz, komunikazioa ikasten dut. Vale, ona. Eta ostalaritzan, ze arlotan egiten duzu lana? Zukalde barruan sartzea, zerbitzari zaude, Pixka denetik egin dut, eta gaur egun gelditzen, guztiz egiten detena, eta da geldituko, utziko nukena beti, da gaua. Ni oso gauzalean naiz, niri gaua gustatzen zait. Gautxori jaiz. Guztiz gautxoria, baina lanerako ere, Bai, niri kafeak, bazkariak osazin baz, no. Ezin da, guztiz ezin da. Eta gustatzen zait gauean parrandan lanean egotea horrela ere, nik parranda mugatzen dut hori ere. Bikain. Hora gastatu berren diru aitek. Hori da, guztiz hori da. Bueno, eta badakit guain maizaudela dantza berezi batzuk ikasten zure txoritxiki batek esan ziak, hor gerrilla moitzen ari izela ikasten, ez da? Bai, orain hasiko naiz, tuerkinarekin, hilabete honetan. Nunik hasi behar dezu hori? Anerk, elkarte batean, anerk deitzen da. Lagun batek, ostalaritzako lankide batek esan zian bera horra zitzela egiten, eta bera hor da bilela. Eta ere, kirola egita hona denez, edo hori diote, esan numen gaba horrela kirola egiteko aitzaki bat daukat, eta gainera super interesgarria iruditzen zait, kriston kirol puska da, eta evidentemente... Bai, kompletua da, hornekatu itezea, ez da, izerdi latza botatzen duzu, ez da? Eta oso perreo zalea naiz, así que oso ondo, dena perfecta. Dena hobe, ezin hobe. Eta horrela nire bolotan... Bilatuek ire kirola, ez da? Bilatuek ire kirola. Totalmente, bilatuek nire kirola. Ze ona, ze ona. Horrela bai nire bolotan aplikatu ezaket, así que oso posi. Ze ona. Esan gauza, garbi eskak, ez emat urte dazkazu guantxo nahi? Niko 23. 23, daga izen gaztiantzako, ze garbi eskaken gauza, nik laizter berro egin behar ditut, hau hendik ez da gizena ideten. Bueno, niko sargi ere ez ditu dat. Ondo. Bueno, gauza bat inu nahi. Beitu, hau egia, gaina, hau izeberk letxua da, eta nahiko garbi etortzen dira. Aurrengo bi ostok kendu, pizka zulatuta daudelako, bale? Hau ere bai kendu. Baina urrengokin jasiko zea zorrua egiten, bale? Bale. Bat ingo jat, ikusteko? Bale, bai, igual bai. Bale, lasai, A ber, guain zemuz atatzen zedeken nahi. A ber, hartuko deu, zorro bat, aldeuna hundilena eta osuena da ona. A ber, atatzen zaigun osoikan. Bale. A ber, hau erabiliko dugu azteko. Ingo deuna da, zabaldu lasai, txurilla pixkaken du, gogorra daulako, eta ez digu usten ondo kiribiltzen. Hau moztu, txukun utzi ostua. Bandeja bat hori usteko? Bai, platertxo bat ateko jat niguain, guain ateko izut, betu. Ingo deuna da, bildurre gabe jarri, baina ketxeki ez, pero estela ezingo zuitxi. Vale, horrela jarri, eta hau rulitxo bat bezala ingo dugu. Bat honea, bestia honea, eta honekin itxi, eta horrela utziko ditugu. Bale, osondo. Eta gero hau saltxati pasa, eta jan. Ze polita, bale. Ez da, txukuna, polita, eta osasungarri, ja. Bale. Bale, utziko dago hemen, hori txura errazten nahi zaigu. Perfecto. Bago atxerek itxarga. Eta betu, iru erra mantxo no dikoan, Ja. Txura erra, bai, Bai, egia da. Bueno, eta unai, adibidez, musika eta dantzaz gain, baldakazu hobi gehiago, zertan gastatzen dezu denbora. Parranda baki salia zela esan dezuta. Bai, parranda zaleak baina hori musika eta dantzakin batea dijoa, ez da? Bai, eta aitzakia daukator esan ez lanera noala, mozkortzera naha beste guztia bezala, pero no pasa nada. Ez, egia esan oso klasikoa naiz, ez dut zer berezia egiten, orain musika egia esan oso gustu efimeroak ditut, oso aldakorra naiz, gaur pilat gustatzen zaiz zerbait eta bihar beste zerbait. Eta gorrotatzen bukatzen dezu, hainbeste gustatu zaizun hori, nazkatuta bukatzen dezu, ala ez? Ez, nazkatuta ez, askotan nazkatu baino lehen alde egiten dut. Ondo. Así que ez printzipioz ez. Bideogintza gustatzen zait asko, komunikazio ikasten dut, eta oso zalea naiz, bai, ediziora, bai, soinua hori pia. Eta ire kantuekin bideoklipak eta loko egin berko ditugu orduan, ez da? Bai, bueno, kantuak ateratzen badira, bai. Seguru, bai ez. Bai. Ondo. Ze zaila den letxuga hau, Bai, igual ingozuna da behitu, haukenduko jau, ipurdi aldia. Ja.
Eta hola erresago ateako ditu. A ber, hola, erresago ateatzeken. Hoi, de garrazoia. Vale, oso ondo, hori untxientzako, eta gainuntzeko hauek bai. Vale, oso ondo. Bueno, eta hemen bagoaz, txerreki txarraka, esan dakua, hemen irugu jarrai, azkenengo guelta mango jot, beste aldetik ere bai kurruskari gelditzeko, ja bukatzeko, hemen tipulak ehundoko itxura hartzen nahi da, hemen rulua egiten nahi da, ia dana prestakau, saltza falta zaigu, eta joango gara, Kai Street Food and Drinkera, eta bertan ere egundoko takoak prestatu dizkigute. Kaixo berriz be, Joseba, Jon Dabilanaz, aurrekoan Groseko Kain egon ginen, eta ontxe zabaldu berri daukoten Antiguoko Kai erakutziko dutzuet. Bigarren kai hau sortzen da, Groseko Kai azten jaku txiki geratzen. Antiguoko hausua oso berezia da niretzako, ona unibertsitatera etorri nintzenean hemen hasi nintzen bizitzen, eta hemen geratu nintzen. Egun baten lokal hau agertu zen, handixagoa zen, eta zanan hemen. Kontzeptua, Kaieko kontzeptua berdina izaten jarraitzen dau, baina laizter karta berri bat estrenauko, eta hor bai egongo diela hainbat diferentzia, naiz eta kontzeptu berdinan barruan egon, hainbat diferentzia egongo die, holan han gauza batzuk egoteko hemenez, eta alrebez. Guk ditugun bezeruak Grosen eta hemen baitxa, eta hori uste dut Kaieko gauzarik positiboenetako bat dela, oso anitzak die. Ambiente oso desberdinak sortzen die, eta nik esan nuen hori dela gure balore potentiena. Bueno, ezagutu dozue lokala, eta ontxe goiez arrakasta handia daukon razio bat prestatzera. Bueno, gaur prestatuko gure kartako takituak. Platerra hau dator dana separauta zuk zeuk maixan prestatzeko. Orduan alde batetik egongo ziren tortita hauek, bestalde egongo zan pulled pork apurtxo bat barbakoa saltxakin, krema agria eta jalapeños. Falta jakuna da itxia pico de gallo, piperre hauekin eta tipulakin indako babinagreta bat moduan dana, eta guacamole apurtxo bat, lima, gatza eta aguakate batzukin prestatuko duguna. Bueno, naiz eta gaur gure razioetako bat prestatu biogune zuzenian, arrakasta asko daukon razioa da, azkenian erregina gure hamburguesak die, 14 hamburguesa ditugu kartan, eta hilabetero ataratzen dugu hamburguesa berri bat, hileko hamburguesa da. Ditugu hamburguesa batzuk diena oso atrebidas, edo, bueno, daukienak batzuk gazia eta gozoaren arteko konbinak eta daukie, beste batzuk oso bisualak izaten die. Bertako produktuak erabiltzen ditugu beti, eta saiatzen gara, kalitatezko produktuak erabiltzen, eta, jendia geratzen da batzutan, harritsuta, ematen ditugulako hainbat hamburguesekin eskularroak, ez? Azkenean errezagoa dalako batzutan, hamburguesaren bat jatia, badaukogu bat txiskai izena daukona, hau cheddar saltsa batekin dator, badaukogu beste bat Lotus izena daukona, hau bai Lotus gaietazko krema batekin enbadur nauta dator, azkenean eskuekin jatia saia izaten da, eta apur bat gauza bisual horrekin jolasten dugu gehienetan. Bueno, guzti hau prest dauko, falta jaku danan astia, tarrito baten sartzia, eta pasauko gare guacamolea prestatzera. Bueno, hementxe daukogu nastuta, aguakate, gatza eta lima apurtxo bat guacamolea itxeko, eta errezeta hau azkenean naiz eta apurba mexikarra izan, dator, gure kontzeptua dalako street food, kaleko janarisa, ez? Eta azkenean kontzeptu horren atzian dauna da eskuekin jatia. Orduan pentsetan jat beste mundu bateko, ez, beste aukeraren bat ez bakarrik hamburguesak. Eta hau normalian,
holan aurkezten dugu. Nik ontxe prestatuko zuet bat, zuek ikusteko. Bueno, ezagutu dituzue gure takituak, baita gure hamburguesak bai, eta probau gure baduzue, badakizuen un gauzen, Kai Street Food and Drinksen, Donosti. Gero arte. Eskerrik asko, Jon, ze nolako itxura eta koiek. Mila esker, eta gu gurian jarraitu behar dugu. Bezarka da hondi bat. Bueno, hemen inbiar deuna da guain. Tipula ikusi ze itxura hartu duen, Bai, izugarria. Hau haidek, itxura bat hartuik, eundokua. Irugilarra listuak hau, eta ingotena gauza da, betu. Irugilarra ateakoet, eta hemen da unkoipe eta zuku hortan, bertan prejituko dugu. Bale? Aprobetxatu ingo dugu orko berotasuna. Hemen, rulok oindazkau biribilkiak frutuenak, nik gaztata jarriko jet, eta zu maionesa prestatu biharrezu, bale? Maionesa prestatzeko, emango izut ekilorea, emango izut gatza, ingozuna da, berta bota arrautza, txorrota txiki bat ospinana, rit, botako zuia azukria, eta gio botako ditugu beste osagaiak, bale? Honekin hasiko zea, bale? Egozen, kezka galdetu. Arrautza botatzen bazu bihaz bat, olioena bikoitza, bale? Hori den neurria, bale? Bestia, pixka bakoitzetik. Eta inmendin berdetena da, irugilarratea, eta aragilaia bertan ningo dugu. Bueno, hemen txe, earra itxura hauek, Bueno, oie bakarrikan ejango nitunik, arrautza baten gainean, Bueno, hau listo, guain emango jote energia, eta aragila botako ez bertara, bale? Bueno, oso musoaz, oso ondo, ezta? Bueno, eta Euskal Gaztearen ohiturak asko aldatu aldia. Bai, ezta? Musika entzuteko, ze musika mota eta olakoak, ezta? Nik uste Euskal Estenan egon dela aldaketa nabarmen bat ere beharrezkoa zena, ez? Eta gero badago jendea oso reakzionarioa honi, nahi duena betiko musika, Euskal kulturaren zera reflejoa izango balitu ezela, eta errealitatea da, roka ez da euskal kultura, ez da euskal herren sortzen zerbait esklusiboki ez. Eta usteet badagola ez, orokorrean tendentzia bat gaur egun pixkat musika berriari ere espazio bat ematere euskal jaietan, eta usteet beharrezkoa dela, ze, sin más, evidentemente jaietan jende desberdin asko gartzen du parte, eta musika horren islada izan behar da ez, eta musika guztiontzat izan behar da nire ustez. Eta zuk ze usten dezu jen, bale, oso ondo ezin jobe nahikoa. Baina, azukre botare bai dana ez, txorro horren erdila gola, eta hori ja... Bai, erdila, gozo antzia ingo dugu, bai. Gozo antzia, nola ikusi duen gainea bestia kalimotxoak indindula, bai, gure gozo antzia ingo dugu, bale? Bai, eta, gio, jendiak, ze jendekin tokatu zaizu holtza berdina konpartitzia? Artista desberdinekin tokatu zai, baina... Oso mota desberdinetakoak ere bai, edo... Bai, gogoratzen dut, behin, oso fuerte izan zela, karo, eske guztiz kontrakoa gera, tokatu zitzaidala Tolosako bolo batean ibilbedi eta gero, pintxatzea. Karo, niri ibilbedi pia gustatzen zait, pero evidentemente gera gaua eta eguna, inoiz Bai, eta behin beraiekin tokatu zitzaidan estenatokia partekatzea, eta gero... Bueno, talde desberdinekin, Aldezarreko Kaiko Jaitan duplarekin, eta bat gehiago, baina esan hori nena gogoratzen. Bai, jende mirua taldearekin ere partekatu ez desiente. Bai, pixka denetik. Pixka denetik, ona. A ber, hor, guain, birringailua sartu segulain aldezu maionesa bat. Bai. Bale, ba. Barrun heldu eta barrun euki, ez mosteko. Eta hori ateakoa bikaina. Vale, aragia hor dago martxan, oso ondo. Gio botako entuzu pusketa hauek, eta hor dakasun dana. Goiara bat badakazu? Bai, badaukat, mentxeak aldasai bai. Vale, venga, bikain. Ezin hobe. Eta pentsatzea bai, ire guztuak aldatuko ditu, ala, denbora honekin, ez da? Hori listoak azu. Oso ondo. Ezin hobe. Ingozuna dagoain, osai hori guztiak, sartzen jun bertala, bale? Ze botako, dena, osa... Danetik pixkat. Bai, erdila hola bakoitzetik, bale? Eta haue lusoko erraueke bai, bertara botako ditugu pusketa atzu topatzeko. Bale, oso ondo. Oso ondo, horrela xe. Bai, nire guztuak ere aldatzen jun dira, osa... Eta gainera, gustatzen zait guztoz aldatzea uste, zure identitate musikala txikitzea,
genero bakar bati super triste iruditzen zait, oza, askoz da berazgarriagoa iruditzen zait pixka denetik entzutea gauza desberdinak entzuten jutea. Dudi gabe. Nire bai beti izan naiz, jendeak, ze musika, osea, hori nola entzuteko. Nik arlo guztietan dago baten bat, gustatzen zaizula, o doinuen bat, o abestien bat, edo letraen bat identifikatua sentitzen zeana, ez da? Azkenian, bai, nire bai danetik gustatzen zaite egia esan. Bueno, hau, hemen indet beste aldetikan bero puntu bat emateko pixkat, eta hau, guain bere gaztakin hor berotzen jungoa, eta hau dakau prest, tomate jartzeko, arrautza prejitu egiteko, eta bukatzeko. Hau gehoxo ingo dugu, este minutzeko arperkan, Zula zai, hau listo, hau ere listo, eta inberteten da olio jarri, arrautza prejitu egiteko. Bale, hau jarriko dugu horrela, hau hartzeiten, berriro jarri berdiot martxa. Bat, bi, iru, tope. 30 zenbaki dazka honek, plaka honek. 30? 30, batetik 30, zenbatea, amarrea ez, 29 da, jendia hola gelitza, 29. Gehienan ikusten amaikako ikusiet. Amaika, honedaka bat, bi eta iru, eta danetan amarreaino. Orduan batian amairuaino, eta bai, txukuna. Venga, olio pixka botako eta hemen arrautzantzako. Vale, ketxeki gabe, hola nahiko. Hau ze, goiarekin astuko eto? Hori goiarekin astu, eta listo. Egarri txura horreke bai, Egia esan bai. Egarra indilu gaurko hone bai. Hau kanpora, inbertena arrautza berezitu hain, eta listo. Hori ingo deuna da, hori da. Utziko zu hori behitu. Hemen dazkat, hemen takua jarriko deu, eta hemen jarriko ditugu gero, indako bilibilkiak. Orduan, bete pixkat hemen eta hemen, bale? Bale, ze polita. Venga, hori ire kontu, esan dakoa nik hemen arrautza gota jardet, kaina eman diot, osea, hau zeituan berotzea, Baitu zein darragan. Earra. Venga, bagoaz. Eta hemen ingo deuna da. Bagoaz honekin, eta jarriko jau, tipula gainean. Vale. Pelorre gabe. Horrelaz. Tipula, listo. Gazta, listo. Luzoker batzuk. Vale. Eta ber, tomatian mosten denbora matiten, gainean jartzeko arrautza. Venga, luzoker batzuk horrela moztuta. Eta guain bani joa, tomatian bila. Aurreneko kapa okendu ite jot, azala desente eukitzeu, rast, hau fuera. Ja, bai. Hau untxientzako. Hemen jarri bat, bita iru pusketa. Eta nahiko. Eta hau, inbiarretena da guain, gainetik pixka gota. Eta, listo. Bueno, eta orduan, guain, esan dezu, tuerkin ikastea, noaino jutezea tuerkin ikastea? Eta esan dezu ustet, ez da? Anerke elkarte hau berez, ustet Iruñan hasitzela, baina aurten lehen aldiz, esango nuke, enago ziur, lehen aldiz Donostin egiten hasiko dela, eta oso ondo, etxe ondoan ustet grosen hasi behar ditugula zaiak, oraindik ez gazi, baina ustet grosen hasi behar dugula, oi ama, eta hori, esango gotxu, sopozik. Ze ona, eta hori ze, hastian zenbat aldiz, edo nola, hastian behin, jugadatu ere. Vale, Iarra, Big Mac tako egin deuna. Ai, ama. Kriston itxura du, Horrela jarriko jo. Txini, gatza tanto bateko ziotan nahi. Gatza tanto bat arrautzai. Eta gero, irugilarra horrela. Ai, ama. Earren diu gorko hone bai. Ona pintxia bota jatena, ona! Hemetxe jarriko du tako antzako da, ez da, egita gora etorri nahi zen, Hemeko txula marre, earren diu gorko hone. Oh my god, hola esatea, no? Earra. Ai, ama, gaurkoan earra indiu. Big Mac takua, ona. Hau hemen txe, eta hau, honea, ze, temazo bat jarriko bukatzeko saioa, ose? Bai, venga, vale. Venga, bai. Bai edo bai. Kaloria hau ejateko dantzein berda. Epa! Hau dekau xarma, venga, perexila eta salsa. Eskerrik asko nena etortzeatik. Zuri. Eta nun topatu berzaitugu sare sozialetan zuri jarraitzeko? Vale, Instagrama, lafulana, korrea lafulana00@gmail, eta nahi duena kontakta dezala hortik. Ba hor ikusiko zuen, nundik noa ibiltzean, gure unai jauna. Agur lagunak.